Kaixo, Josi Sierra naiz, eta Gabriel Arestin nago, Bilboko Instituto Berritzaile bat. Institutoa inauguratzen da 1972an, eta kontuan hartu behar du hori urte hau, zein den kontestua, Frankoren azkenengo garaiaia, momentu batean, erabakitzen dute, auzo guztietan hori sortzea edo eraikitzea institutoa. 2019an, Gabriel Arestin ezagutu nuen esperientzia oso potente bat, Mandraka taldea. Ezerkano naiz, 28 urte daramatzat ikastetxe honetan, Gabriel Arestin Institutuan irakasle. 4 hamarkada hauetan gazte asko pasatu dira hemetik. Hoien artean emakume asko parte hartu dute Mandraka talde feministan. Ni Zair naiz, ezagutzen nauzu, Zair Noriega. Hemen ikasi nuen duela 4 urte, 5 irten ginela. Bueno, ni nerea eta asko bizi dugu elkarregaz, ez? Bai, urte... Mandraka biziki, eta gero ja kuadrilla izaten. Zuto hau, goratzen du pizka bat kaotiko. Ez gara isilduko. Gu Mandraka taldea gara, feminismoaren oihartzun. Matxismoa geletan suntsitzeko prest gaude, eta patriarkatuaren kontra joateko ere. Hasteko guk ez genuen sortu zen duela 27 urte uste dut. Eta, sortu da feminismoa aldarrikatzeko eta beste ikastetxe batzuetan edatzeko. Ze uste dugu garrantzitsua dela. Ez ditugu jarrera matxistak onartuko, ezta hezkuntza sexistarik ere ez. Baina, egin genuen borrok ikusten genuelako behar bat. Bai, beharrezkoak ziren eztabaida horiek. Eta ez dakit, feminismoa eta feminismoak izarkatzen duen hainbat beste gai. Osa, dinot, euskera be... Bueno, euskera... Hori ez genuen lortu, Gogoratzen, egin genuen ekintza, hortzadar bat, klase bakoitza zeukan hortzadarraren papel bat. Bai, esaldiekin tagolan. Bale, gauza da, esaldietan izan barzirela gauza positibo. Bueno, esaldia LGTBQ komunitatuko... Bai, kolektiboari buruzko zerbait positiboa, bai. Lehenengo maila, igual gauden ja, 4. maila egin genuen ekintza hori. Ezakita. Pues lehenengo mailako hainbat ikasles, ojalá os undáis putos enfermos de mierda. Broma, ez nuen gogoratzen hori. Bai, flip. Hori June Fugaz. Ez nuen gogoratzen hori gertatu zeni. Ni June naz, Junegu. Eta ni bai Junea, así que Junefu. Eta etorri ginen Gabriel Arestira, 2014an edo. Ni Itzurdinaga eskolatik nator, etorri nintzen. Eta nik etorri nintzen Virginetxe eskolatik. Ikastetxe desberdintatik, baina azkenean Gabriel Arestin elkartu ginen. Ez gara isilduko, ez gara kikilduko. Oihu eta borroka egingo dugu. Urte honetan kendu digutena berreskuratuko dugu. Pentsaezina dena egingo dugu. Ilusia bermatuko dugu. Eta ausartok izan ordez, libreak izango gara. Gure institutuan egiten dugu uste gudulako posibilitateak daudela. Eta hemen jende gutxi egon ez gero errazagoa dela berdintasuna lortzea. Hildakoak eta bortzatuak alde batera utzita, 2019 urtea feminista izatea espero dugu. Ez gara isilduko, ez gara kikilduko, oihu eta borroka egingo dugu. Urte honetan kendu digutena berreskuratuko dugu. Pentsaezina dena egingo dugu, ilusia bermatuko dugu, eta ausartok izan ordez, libreak izango gara. Adibidez, aurreko urtean, martxoak 8an, institutuko ateak itxi genituen eta hitzaldi bat bota genuen balkoitik. Mandraka taldea gara, Gabriel Arestiko talde feminista. Ostegunero biltzen gara, gora honetan ideiak eta sortutako ekintzak prestatzeko.
Adibidez, martxoak 8 edo maiatzak 17. Talde honek urte asko daramatza, eta guretzat ohore bat da taldean egotea, eta berarekin jarraitzea. Asko gustatzen zait talde honetan egotea. Bereziki, sentitzen dudalako, arazo honetan soluzioa bilatzen nagoela. Adiskidetasuna, guztio batera gauza gehiago lortu alditugula. Mandrakan egoteak besteak laguntzeaz gain, nik ere asko ikasi dut besteen iritziei esker. Nire lehen biziko urtea da, eta oso gustora nabil. Taldean giro oso ona dago eta benetan primeran pasatzen dut. Sororidad ere, nesken arteko edo emakumeen arteko lotura. Benetan espero dugu proiektu hau beste eskoletan zabaltzea, eta problema honi aurre egitea. Se acabó el patriarcado. Teknologia berriek gauza askotarako balio aldute. Eta kasu honetan paper garrantzitsu bat betetzen du edo bete aldu. Emakumeok ikusgarri izateko, emakumeok alduntzeko, gero guneak eta sareak sortzeko, gure artean konektatzeko, gure iritziak emateko eta hainbat gauzetarako. Eta benetan izugarrizko irudimena, esate baterako okurritu zaien azkena izan da, orain egingo diogu irakaslegoari azterketa txikitxo bat, inkesta bat, zelan dauden nahi feminismoari buruz. Eta hori da ja, hori ikasturte bukaeran egingo dugun azkena. Salto ematen baldin badugu, denboran zehar, 1919an, Bernardo Atzaga egon zen hemen irakasle moduan, eta berak defendatu egin zuen Gabriel Aresti izena jartzea institutoari. Txaro naiz, txaro egiarte, Gabriel Arestira joan nintzen 80an, eta bertan egon naiz 37 urte. Orduan ikusi dut ikastetxearen bilakaera. Carmele Arrieta naiz. Eta ni heldu nintzen Gabriel Arestira 83an. Karrera maitxo, oposizioak egin nituen, eta orduan aukeratu behar nuen batoki bat. Argi neukan Galdakon ezetz, nire herrian ezetz, eta orduan banekien hori txaro badagoelan. Eta beste norbaitek bere, berbai osten oso ondo, Gabriel Arestiz, eta gaina Gabriel Aresti izenagaz, hobeto, ez? Ni Josi Jimenez, irakaslea izan naiz eta Doktor Desioko taldean jotzen dut bajoa. Ni Bilbora etorri nahi nuen, hiri batera etorri nahi nuen. Eta Euskadiko hiria Bilbo da. Eta galdetu nuen, eta Bilbon ze instituto, eta batek baino gehiago esan zidan Gabriel Aresti. Me llamo Sonia Toral López y nací en el hospital de Baracaldo, pero viví toda mi infancia en Ocharcoaga con una familia de 5 hermanos. Yo era la pequeña y estudié en una escuela pública que en aquella época se llamaba Colegio Nacional Darío de Areitio, que ya no existe tampoco. Y después vine a estudiar al Instituto Gabriel Aresti, que en aquel momento todos lo conocíamos por el femenino, aunque ya llevaba, creo que por lo menos 2 o 3 cursos que ya era mixto. Gabriel Aresti eta Txurdinaga femeninoa deitzen zana, ez? Baina, Gabriel Aresti ja zeukan izena. Eta horrela iritsi nintzen Bilbora, justo uholden astean, ostean, eta horrela. Nik galdetu nuenean zein institutora etorri, zein plaza hartu, esan ziaten Gabriel Aresti, zergatik oso berezia zela. Bazegoela irakasle talde oso progrea eta euskalzalea. Pues yo soy Begoña Ferro y yo estudié en un barrio de Bilbao, en Zurbaran, y pues iba a un colegio muy clásico de los de entonces, bastante como tradicional. Cuando me tocó ir a BUP y fui al Instituto Gabriel Aresti, a Txurdinaga, al femenino. Y pues para mí fue un cambio bastante grande, porque de venir de un colegio como muy clásico, muy tradicional, ahí me encontré un espacio como muy novedoso. El profesorado era realmente gente muy comprometida.
Kaixo, ni Begoña Jugo naiz, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta ikertzailea. Zientzia eta Teknologia Fakultateko biologiako graduan genetikako zenbait irakasgai irakasten ditut eta gure ikerketa taldean RNA eskodetzaileak aztertzen aritzen gara. Gaurkoan, Gabriel Aresti institutuari buruz hitz egitera natorkizue. 70. hamarkadaren bukaeran, Galdakaoko Eguzkibegi ikastolatik zenbait ikasle joan ginen Gabriel Aresti institutura gure ikasketarekin jarraitzera. Aurreko urteetan egon zan zuzendaritza, beste mota bateko zuzendaritza. Eta ni heldu nintzenean bertara zuzendaritza berria zegoen. Javier Burutxaga eta Marian Benito, eta zuzendaritza berri honek D eredua jarri zuen ikastetxean. Gabriel Aresti ikastetxea lehena izan zen Bizkaian, batxilergo eta bigarren hezkuntzan D eredua ipintzen. Garai hartan, gure ikastetxera etortzen ziren, herri ezberdinetako ikasleak. Galdakotik, Erandiotik, Basauritik. Orduan, nik plaza hartu nuenean, gaztelerako irakaslea nintzen, baina euskerazko perfilarekin eta horregaitik garai batean euskera ere eman nuen. Gabriel Aresti oso leku berezian kokatuta dago, justu Txurdinaga eta Otxarkoaga artean. Eta gu, joan ginenean, oraindik Otxarkoagan txabolak zeuden. Garai horretan, edo 83an, 4an eta horti bageneukan A eredua, REM, D eredua. Gabriel Aresti zen alango, ez dakit, kakanaste bat. Kakanaste bat, eta jentea egia da, beste herri batzuetatik etortzen zen, baina gero batez ere Otxarkoagatik, eta hor Otxarkoaga, Txurdinaga eta Santutxu. Garai hartan ikastetxea oso handia zen, 1200 ikasle, Orduan, zen ikastetxe oso potentea, klaustroan ere jente asko ginen, irakasleok irrikitan geunden badana berrizteko, proiektoka eramaten genituen arloak. Muy innovadora y yo la verdad es que aprendí muchas cosas de una manera como diferente, divertida y bueno, digamos que nos transmitieron esa pasión por conocer y también por cambiar el mundo un poco, ¿no? Eta orduan, ingeleseko klaseak emateko, musikazalea naizela ez, abestiak erabiltzen dituen askotan. Garai horretan igual nahiko arrarua zen edo berezia zen, baina ikasleek asko gustuago ikasten zuen ingelesa horrela eta hori izan zen, igual nire ezaugarri kuriosoena edo bereziena. Aquí había unos profesores bastante jóvenes que intentaban hacer las cosas de una manera diferente. Lo recuerdo a una profesora de ética que nos dio en tercero de BUP, que se llamaba Mari José, y que, la verdad que prácticamente todo el curso estuvimos trabajando de una manera totalmente diferente. Casi todas las clases eran debates, se proponía un tema y solíamos hacer como también un poco juegos de rol en el que no tenías por qué hablar de justamente lo que tú opinabas, sino también un poco enseñarte a ponerte en el lugar del otro, con temas bastante modernos para aquel entonces, como podía ser la homosexualidad, feminismo, todo el tema de género y demás era lo que más, uno de los temas principales. Mi profesora de ética en tercero de BUP fue María José Urruzola Zabalza, que fue una gran pedagoga, una gran mujer, una mujer muy comprometida y que nos dio la oportunidad de hablar de sexualidad cuando teníamos 16, 17 años, ¿no? Entonces, para nosotras
Y para los chicos también fue algo súper importante, ¿no? Porque era un tema que en la adolescencia es fundamental, que muy pocas veces se trata de una forma adecuada en las aulas, y ella nos dio esa oportunidad, ¿no? Entonces fue un curso en el que nos implicamos muchísimo. Yo estaba en un grupo, éramos un grupo de 6 amigas que nos llevábamos muy bien y nos implicamos muchísimo. Yo recuerdo eso, la anécdota que al final de curso nos dijo: ¿qué nota os queréis poner? ¿Qué nota os pondríais según el trabajo que habéis hecho, ¿no? Durante todo el año? Yo recuerdo que sin dudarlo dije sobresaliente, ¿no? Porque sí, porque nos habíamos implicado mucho y habíamos aprendido mucho. Y aprendimos mucho de feminismo. Y eso nos cambió mucho la vida a todas, ¿no? Porque nos dio herramientas de interpretación del mundo en el que nos tocaba vivir que nos han dado muchas pistas para de alguna forma ser más libres en la vida y tomar elecciones con más criterio, ¿no? Y también nos dio esa dimensión que supone comprometerte con lo social, ¿no? Con querer un mundo diferente, querer un mundo mejor, ¿no? Y es una cosa que yo creo que cuando la aprendes no la puedes abandonar, claro. Tienes que seguir implicada de una forma u otra en conseguir un mundo mejor, ¿no? Y eso nos lo dio Mari José. Adibidez, garai hartan zegoen ondino, eta ematen gendun unitate batzu filosofiakoak, literatura, historia, danak elkarrekin. Orduan, bueno, nik aukeratu nuenean Gabriel Aresti izin zan ere, metodologia berriak eramaten zirelako bertan, nahi gendun ikaslegoa pertsona integrala izatea. Orduan asko lantzen gendun espiritu kritikoa eta literaturan, adibidez ni literatura ematen nuen eta literaturaren bidez asko saiatzen ginen lantzen, da baita etika, filosofia, euskara, arlo guztietan. Ikasleen parte hartzea albideratzen gendun, behar bada, askotan, dinot, edozin gai, eta bueno, garai horretan gainera badakigu ze giro geneukan, dinot, bai industria, dinot, greba pillo egon ziren hor, gure grebak ere, hor egon ginen ez dakizan hilabete eta hori. Eta orduan dana zen, oso asamblearioa edo ez dakit, eta orduan, ni benetan, eta hor nire buruan badago hori atzeden aldietan eta ordu libreak eta eukiten gendu zanean, eta hori zelan elkartzen ginen irakasleok, eta hor eztabaidatzen genuen danetaz, feminismoaz, politikaz, azarreak ere, ze hor, zeuden, dinot... Ideologia desberdinak. Ideologia oso desberdinak, eta hori, eta orduan, hor sortu zen giroa, eta giro hori nik uste dut, bebai, ikasleen aldetik ere, ikasleen arloan ere asko landu zela, eta eurak lantzen zeurien bebai, ze emakume edo nesken mugimendu hori bazegoen, euskara batzordea bazegoen gero jarrai eta ez dakizen bat inot eta dana zen, hori asambleario edo, eta... A mí me recuerdo, por ejemplo, Camino, que nos dio inglés y que creo que era una mujer también bastante adelantada a su tiempo. O bueno, en ese momento es lo que a mí me parecía desde la perspectiva de que yo tenía 14 años y acababa, como quien dice, de salir del cascarón. Entonces, igual no estaba tan acostumbrada a ese estilo de mujeres independientes, con carrera, que eran un poco el ejemplo a seguir. Yo creo que me marcaron a mí y nos marcaron también a muchas alumnas y alumnos, claro. En segundo de BUN me dio inglés Josi, que era, o que es bajo de Doctor Deseo. Ni Gipuzkoatik etorri nintzen, eta Bilbora iritsi nintzenean, eta zehazki instituto horretara iritsi nintzenean, mundu berri bat zabaldu zitzaidan. Eta ikusi nuen beste, ez dakite, harremanak egiteko beste modu zabalago bat, eta nolabait familia bihurtu ziren irakasleak. Lankideak eta izan ziren adizkideak izan dira, eta dira oraindik asko, haietako asko. Eta ni pozik eta harro nago, 30 urte eman nituenak, hoiekin nik uste dut izan dela nire bizitzarako,
Ez dakit, bizitzaren parteik igual handiena, politena, importanteena. Garai hori zen, esan dugu, 80. hamarkada, 80. hamarkada izan zen oso, bueno, pues garai iluna, garai egunero ez dut esango, baina astero geneukan bronkaren bat edo, jarrai zela, bestea zela, eta bueno, pues horre gogoratzen dut, ez daki 82an edo hortik izango zen, eskatu zigutela asamblea bat egitea institutuan, eta baimena emon gendu, bueno, pues beste talde askori emoten gontzon moduan, talde askori. Eta orduan eman gontzon, eta asteburua zen, zapatu baten edo, eta han agertu ziren, polizia agertu zen, eta, bueno, detenituta eroan zituzten batzuk, gero beste batzuk, eta orduan, bueno, ara joan ginen, kuartelera, negoziatzera ez daki zer, baina, bueno, esperientzia polita izan zen, eta, bueno, mehatzoa zen hori esperientatu egingo gintuztela, edo ez daki zer, bueno, gero hor badakizu, dana prensa, dana telebista eta hori, baina, bueno, beste esperientzia bat gehiago. Eta, bueno, ikasleak gero, libre geratu ziren, ez dakit batzuk 2 egun, 3 egun, ez dakit ez dago gogoan ja, zenbat denbora izan zen. Baina, bueno, hori ere Gabriel Arestin gertatu zen. Hasieratik batez be institutuan izan genituen 2 ildo. Alde batetik euskara, garai horretan, eta garai horretan ere zaila izan zela, eta gero bestalde feminismoa, generoa, eskidetza, eta Mari Josi Urruzola, zorionez izan gendun hemen horren beste urte, eta berak filosofiako irakasle moduan katedraduna ematen zuen ere etika. Ya habéis estado en Sorión, habéis bajado a la tierra, hemos visto Sorión. Entonces estaría muy bien que ahora pensásemos un poco sobre lo que se ha vivido en Sorión, lo que vivimos en la tierra. Klase hauen bidez, zabaldu zuen mundu hau. Hacíamos cosas que parecen sencillas, pero que tienen mucho fondo, ¿no? Porque, por ejemplo, recuerdo que analizábamos las canciones, analizábamos las películas, veíamos el patrón de sexualidad en el que se movían hombres y mujeres, ¿no? Y ahí veíamos pues, la discriminación que existía, ¿no? Vimos lo que era la violencia sexista, veíamos las pintadas que había en los baños, ¿no? O sea, que eran muy violentas muchas veces, ¿no? Y si no tienes elementos para analizarlo, pues simplemente lo interiorizas sin poder hacer crítica de ello, ¿no? Y ella nos proporcionó esos elementos para analizar esa realidad, ¿no? Entonces, canciones también, las canciones, las películas, las pintadas, estábamos todo el rato viendo qué había en la realidad que nos hablaba del modelo de sexualidad que de alguna forma era impuesto y no era elegido, ¿no? Y que era violento para las mujeres. Mari Josi Urruzola gure ikastetxean egon zenean, Marisoro taldea bultzatu zuenean, hor, hasi zen ikastetxean ja lantzen parekidetasuna, eta gaurdaino, bai. Gure garaian guia, egiten genituen esperientziak aste osoa joaten ginen Oriora gogoratzen duzu, eta han bertan lantzen gendun, bertan, matematika, gizarte gogoratzen duzu. Dana, unitate batean, baina ez bakarrik hori, baizik eta euren arteko parekidetasuna, ze hori asko lantzen gendun, horrelako gauzak. Segure ikastetxean ere gogoratu, zelan, ja, aspalditik hasi ginen patio aktiboakaz, eta patioko espazioak parekidetasun hori lantzeko. Hori, hasi ginen, nik uste dut... Opa, gu Ane eta Nerea Lizarralde gara, aizpakara, eta biek ikasi dugu hemen Gabriel Arestin eta biek egoen gara Mandraka taldean, baina urte desberdinetan, nik batxillergoa kanpoan egin nuelako, Ibarriko landan,
eta, bueno, justo bera sartu zen, urte horretan. Bai, hori zu Ibarreko landara joan, eta ni 3. DBH sartu nintzen, eta Mandrakan ere parte hartu nuen. 2019an uste dut sartu nintzela. Mandrakan sartu zen. Informazioa ematera, eta guri interesatu zitzaigun, eta hemen gau. Bai, oso gustora gaude, konfiantza dago taldekide guztiekin, eta ondo sentitzen gara. Gu Mandraka taldea gara, feminismoaren noi hartzun. Ni, ez dakit zeu, hona sartu nintzen, Gabriel Arestire 2014an, Mandrakan 2016an edo lan, eta nintzen 2 urtez, eta esperientzia, ez dakit, unkigarri edo berezi. Kaiz egunon, ni Taskunaz, eta endala urte asko ikasi naben Gabriel Aresti institutoan. Azaltzen aputxuet Mandraka taldea eta feminismoa zelan bizi izan nauen, nik eskola publiko bat ikasi nauen, garai horretan eskola publikoa gaztelania zen. Eta orduen nire lehenengo kontaktua etxetik kanpo edo familiatik kanpo euskaragaz Gabriel Aresti izan zen, ez? Virginia Pozo naiz, mugimendu feministan jende gehienek ezagutzen naute Biki bezala. Eskola publikoan ikasi nuen, ontxe gauden eskolan egin nituen nire lehen hezkuntzako urtiak, Kaskarroko ikastetxean. Egun Bizkaian bizi naiz, Basaurin bizi naiz, eta bertako mugimendu feministako militantea naiz. Feministatzat dut nire burua eta feminismotik eraikitzen dut nire bizitza guztia. Ikusten hau zen hemendik nagusiagoak ziren ikasleak ez, gauz ekiten, eta identifikatzen nintzen akzio horiekin nik esaten nagoen, nik bai gure dut egon talde horretan, nik bai gure dut egon saltza horretan edo parte hartu ez, borroka horretan. Bai, gogoratzen dut, eurek azberba egiten, nagusiagoak zirenak azberba egiten, enteratu ginela Mandraka zegoela eta horren parte izan ginela. Eta ni adibidez, etxan entzuten hauen zugon zinela 2. DBH, eta ni ondino eskolan, eta etxan esaten zenduen beti, badago talde feminista bat, ingo dugu hau, martxak sortzean, eta karo, guk eskolan ez gendun holango talderik ez ekintzarik eukiten, orduan zeko neku bai, hori bizien nahi dut. Baina ikusi nagoen, familiatik kanpo edo nire osotik kanpo euskara bizi zala, ez? Hizkuntzaz aparte, ikusi nagoen, eskolan ikusi ez zen gauza asko, ez? Adibidez feminismoa. Noiztik dan pertsona bat edo emakume bat edo gizon bat feminista, nahi zaila egiten zait data bat edo momentu bat esatea. Egia da etxean ama feminista batek ezitu nindun eta horri igual neukan nondik eta norengatik ikasi. Ziurrenik urte batzuk eman nituen futbolian eta hor ikusi nituen lehenengo zapalkuntzak emakumea izateagatik eta emakume futbolaria izateagatik. Askotan esan dut, bazterretakoa naizela ez, ez naiz heterosexuala, naiz erdalduna, euskaldun berria naiz, eskola publikoan euskaldun nintzen, eta esango nuke bazter guzti horiek egin dinduten feminista. Eta askotan esaten dut euskarak eraman dindula ere feminismora, eta hortaz oso harro nago. Izen zan gure lehenengo kontaktue talde feminista batean. Gugatoz eskolatik, sartzen gara institutora. Institutoan gazten zara ikusten mugimendu berriek, gazten zara ikusten zer borroka dauzen gizartean. Orduen izin zen Gabriel Arestin hasi eta lehenengo talde feminista baten barruen hasi. Hala, momentu edeko zula zure eskubidak borrokatzeko, azkenean eskolan bebai jasatzen zen duzen gauza askadi espatio orduen eta holan, zelan kanpo guztezan mutilentzako eta ez du neukin aukerarik edo igual adinik. Hori, ezin konstiente, zelarri esan, gertatzen ziren egoera batzuk. Eta ona heldu, eukin hori aukera borrokatzeko eta ez dela bakarra daudela ez da talde handi bat. Feminista hasten zara eta ez dezu inoiz bukatzen feminista izaten, ze gauzak aldatzen dira, garaiak aldatzen dira, eta feminismoa aldatu da. Nire amaren feminismoa eta egun bizitzen dugun eta praktikara eramaten dugun feminismoa ez da berdina, eta ez du izan behar berdina. Duela 14 urte bizitzak eramaten nau
historia feminista duen herri batera, ez? Basaurira, denok dakigu Basauri zer den mugimendu feministarako, hor ere baditugulako hito batzuk eta markatu dutenak esango nuke ez bakarrik Euskal Herriko mugimendu feministaren historia, baizik eta estatu mailan idatzi den historia ere hor dagoela, ez? Hor dauzkagoela 11 de Basauri eta abortatzeko eskubidearen aldarri hori, eta Basauri referentea da, han topatzen dut etxe bat bizitzeko eta etxe bat eraikitzeko feminista bezala. Marienea emakumeen etxea irekitzen da ni Basaurira heldu bezain laster, eta antxe gaude fabrika horretan feminismoa sortzen eta feminismoaz bustitzen eta feministak sortzen eta eraikitzen. Eta horrek niri zabaldu osten beste ikuspuntu betez. Oso litzapen hona dekot, instituto garaiko litzapen oso hona, eta horredi eskerbe bai, Bai, hasieran dizen zen talde txikitzue. Gero uste eta zizela hasten, ez? Apurke. Hori etortzen zala etxera, kristoren erjada, bengo dugu bestea, eta zan, ze ondo. Eta gero hori, nizartu nintzena lehenengo debeatzen, zuengo zen hirugarren debeatzen, eta goratzen igual, azarako eta bostan eta iten zirela ekintzak, eta zuegoten zinela balkoian, ez dakit gauzek iten, ekintzak iten, eta zan, zenan referente modu etin gozula nik bai gure etin hori. Nabaritzen dela asko, badin 8 zentro ezberdinetan ibilinaz, eta bai gertan da, instituto baten talde feminista bat osatuta dagoenean, igerri egiten da, beste modu batean bizi direz gauzek, ez? Uste dute aberatsa dela mugimendu feministak herri honetan badaukala belaunaldi aldaketa bat, badagoela muskulo potente bat datorren aguratzetik, emakume gazteak daude guri lekukotza hartzen eta plazak hartzen, kaleak hartzen, eta beste begirada batzutik egiten irakurketa diferenteak, eta uste dut sujeto politiko potentea dela orain eta izango dela etorkizun laburrian. Badau beste kontzientzia modu bete esan gure dut, asko mugitan direz, normalean, ekintza politak egiten direz, eta importantea da, esan gure dutena da, urte asko pasatu direzela, ni institutuan ikaslego nintzenetik, eta jarraitzen dugula gai honekin, eta jarraitzen dugula ikusten nolako taldeak oso beharrezkoak direzela, gauzak egin aldizateko eta beste ikuspuntu batzuk ikusteko, ez? Pandemia baino urte belehenago Euskal Herriko mugimendu feministan topaketak egin genituela Durangon, salda badago lelopean, hor plazaratu genituen zeintzu ziren gure lorpenak, baina baita zeintzu dien gure korapilloak. Eta korapilloen artean badauzkagu batzuk askatu gabe dianak momentu honetan askatu beharreko ditugunak kolektibo bezala, ez? Bada haurdunaldi subregatuaren afera, zer lekutan jartzen gaituen emakumeak umeak izateko modu horrek, badago prostituzioaren gaia, ez? Nola kokatzen garen emakume bezala prostituzioaren aurrian eta abolizionismoaren aurrian, ez? Eta hor mugimendua badauka bi begirada eta bi iritzi diferente, bi edo 10, baino bai daude alde bat eta bestea. Igual, gero matizekin, ez? Seguramente dena ez da txuria, ez da beltza ere. Gaur gatza hau ikusten dut, esan gure dut. Gaur egun ematen dagoia dana lortuteko gula eta ez dakia, ez da? Garai hortan, zan beste borroka bat nik uste dut, ez? Emakumeak hemen gauz, emakumean eskubideak be hemen dauz, ez? Gaur egunean be, holan jarraitzen dugu, baina horretaz aparte beste gauza asko dauz. Zabaldu inda putxu bete demo, ez da? Eta, ez dakit, 14 o 17 tarte horretako ikasle askok, ez daurela feminismo hitza oso ondo ulertan, edo ez daurela ulertan, da, putxu bet, erraieuta esango dugu, ez? Ya estamos con lo mismo, beti esaten dugu gauza bera, ez? Nire garaian nik ikusten nagoen beste modu batean, esan, bai, borrokatu behar dugu, nire alde lortu behar dugu, emakumeak gure espazioa behar dugu, ez da. Nire ustez, alde juridikotik bai lege asko sortu direla, agertu direla eta badaudela, eta alde juridikotik igual bai berdintasuna lortzen ari dela, baina gero gizarte mailan ez dakit zein puntura arte lortzen ari garen berdintasun hori. Ni asko posten naiz mugitzen garen
munduagatik. Bueno, mundua. Gizarte edo? No, gizarte talde ezakitzen esan. Osa, gu mugitzen garen ambientea. Bai, la pequeña burbuja. Bai, la pequeña gure burbujan, errealitate bat dago gero ez dena. Ze, ez dakit ni mugitzen naiz nire nebaren burbujara adibidez, eta da beste mundu bat. Bai. Orduan, bai ikusten dudala, berdintasuna lortzen ari dela alde juridikotik, baina gizarte mailan beldur bat ikusten dut. Osa, berdintasunarekiko beldur bat ikusten dut. Badago jende batzuk pentsatzen duena, igual eskubideak galduko dituela edo berdintasunak bilatzen duena gizonezkoen atzerapena dela edo ez dakit. Baina bai ikusten dudala pertsona gehiegi ez dutenak feminismoa ez defendatzen, ez onartzen, ez ulertzen, ez ebez, beldurragatik. Eta ez dut ulertzen nondik datorren beldurre. Baina bai igual oso positiba naizelako, baina askotan bai ikusten dudala, ez da berdina jaiotzea juste guru belaunaldian, edo nire aitaren belaunaldian, edo nire amoraino belaunaldian. Eta bai ikusten dudala, eta ematen diala, emozioa, ez dakit, justo nire praktikala nire duenean, ez dakit, 50 urteko gizonak, eta zaiatzen direla ulertzen, eta zaiatzen direla feminismoan sartzen, eta gustatzen zaik haien artean hitz egitea feminismoari buruz eta nola eragin dien. Eta askotan galdetzen zidatenean, no, pero esto porque es feminista, si, dagoela ardura bat, eta ez dagoela igual la más feminista, edo bakoitzak bere bizipenekin, biurteekin, gizona, emakume, X, dagoela, jendea dagoela sartzen feminismoan, edo badakite dagoela indar asko, eta feminismo bai dagoela eragiten eta borroka egiten, eta bai saiatzen direla ulertzen. Eta hori polita da. Polita da, baina nik ikusten dut arriskutsua. Ze ikusten dut feminismoaren aldeko mugimendu gehiago pertsona nagusietan, 50 urteko pertsonetan eta bar, gaztetan baino. Bai. Gaztetan pilo bat beldur eta pilo bat matxismo ikusten dut. Pilo bat. Ja, eski, zare sozial ikusten oso, ona izan da feminismoa zabaltzeko, baina ideia reakzionarioak zabaltzeko bai. Bai, baina... Ganera horregon zen relebo bat, ze nizartu nintzenean nire lagunekaz, gu gintzezan gazteanak. Orduen, liderrak edo taldea eraten zabienak ziren, nagusiagoak ez, logikamente, esperientzia gehiago, ganera zarenan gazteagoa, geratzen zara horri zilik, bat-batean eurek joan ziren, nagusik joan ziren, eta Mandrakak geratu zen gure eskuta, eta oin, gu gara honen ahotza, eta motibe behar dugu bebai beste kurtsotakoak, gazteagoak direnak etorten, eta euregi emoten bebai hori ahotza. Eta azkeneko erronka izan leike, da, nire ustez da, mugimendu feministak nahi duela izan mugimendu autonomo bat. Guk ez dugu nahi beste inoren menpe egon, guk gure ahots propioa daukagu, gure aldarri propioak ditugu, eta askotan autonomia horretan eta independentzia horretan askotan topatzen dugu interlokutore bezala edo sindikatuak edo alderdi politikoek, mugimendu feministak badauka ahots propioa eta ahots anitza, porque anitza gara munduan, baina nahi dugu izan ahots propioa eta nahi diogu utzi gure etorkizuneko gizarteari eta etorkizuneko feministoi ahots propio bat. Ni Ainhoa naiz, mateko irakaslea, eta hemen lehenengo egon nintzen duela urte batzuk eta ezagutu nuen aurreko Gabriel Aresti bat, orduan gero kanpora joan nintzen unibertsitatera eta bueltatu nintzen eta orain beste jende batekin, beste lantalde batekin. Eta eskidetzan egon nintzen aurrekoan, eta hor ezagutu jende oso potentea lanean biltzen ginen pilo bat jende, ekimen, instituto osoan zehar egiteko, jendea oso inspiratzailea. Ni eneko espeja naiz, Gabriel Arestiko ikasle ohia, ikasi nuen hemen 85, 89 urte bitartean,
Eta gero, irakaskuntzan sartu eta hasierako urteetan bai koinziditu nuen lehen esan duen Ainoak beste instituto bat ezagutu nuen, gero kanpoan ere egon naiz urte batzuk eta bueltatu naiz elkarrekin, pizkat lehenago igual, ez dakit duela 6-7 urte edo. Eta, orduan izan naiz ikasle ohia, gero ibili naiz irakasle bezala eta gaur egun zuzendaritzan, azken urteetan ikastetxeko zuzendaria naiz, orduan, ikuspuntu desberdinetatik ikusi dut zelan izan den ikasle gelan gertatu dena, feminismoaren inguruan, eskidetzatik, Pues Elena Martín era todavía una adolescente, más cerca de la adolescencia que de la juventud, demasiado formalita y obediente, pero eso le duró poquito en cuanto entró en la universidad y afortunadamente fue capaz de ver que había otras maneras de pensar y de vivir, pues pudo elegir entre ellas y yo creo que lo hizo con acierto. Karo, garaiak ere pila bat aldatu dira. Karo, ikasle ginenean ere, zelan pentsatzen genituen, zelan ikusten genituen gauzak, eta orain irakasle bezala edo zuzendaritza talde bezala zer ikusten duguen zer dagoen oso desberdina da. Enseño una asignatura obligatoria que tiene que hacer todo el alumnado, aunque algunos preferirían no hacerla antes de empezar, cuando acaban ya no opinan lo mismo, que se llama Psicología de la Educación. Entonces, ellos están acostumbrados a pensar la psicología desde la clínica, siempre para un enfoque remedial, cuando ya hay un trastorno, y nosotros les ayudamos a entender que si nosotros educamos, ayudamos a crecer a las personas bien, evitamos muchos trastornos. Somos preventivos y les enseñamos ese enfoque preventivo frente a remedial y de pronto la cabeza les hace clac, porque se dan cuenta de que la psicología puede cumplir esta función que no es solo la que tienen la gente en la sociedad, en la calle, claro, va al psicólogo, le pasa algo, sino que si sabemos cómo aprendemos los seres humanos, podemos ayudar a aprender mejor. Igual, esan nahi nuena, irakasle bezala hasi nintzenean, ez neukala bat ere presente gaur egun guretzat direnak, dauzkagunak, estatuos a fuego, esaniztasuna, eskidetza, bizikidetza, euskara. Gaur egun beste modu baten ikusten du, gaur egun badakigu daudela ebazpenak, daudela aginduak, daudela legeak, eta orduan, dena ere horren baitan, eta presentzia handia dauka guzti honek. Aldatu da, ikasleen egoera bizi dutena, testu inguruak eskatzen digu. Ni matekoa naiz, baina ez dut ja kontsideratzen nire lana mateko irakasle moduan bakarrik. Esan duena, eskidetza da ezinbesteko gauza bat, bizikidetza da eguneroko gauza bat, zutabe dena institutoan, bestela besteak ez du funtzionatzen. Eta, eskidetza erronka bada ere, egoera asko aldatu da. En mi opinión, yo creo que hay básicamente dos ejes de análisis de lo más característico de lo que puede ser la política educativa. Una de ellas tiene que ver con los temas de inclusión o segregación. Ese me parece que es esencial. Si vamos a modelos en los que cada vez separamos más a unos de otros, siempre teóricamente por su bien, como por ejemplo separar ahora las personas de altas capacidades, que es una regresión a mi modo de ver, cuando habíamos conseguido que necesidades educativas especiales, que son todas, se incluyeran. Ahora volvemos a pensar que para atender las necesidades tienen que estar separados. O la segregación, que es realmente dramática en este país, por origen económico, porque al final no es por inmigración, es por inmigración pobre. O sea, que es por origen socioeconómico, que se está agudizando, donde la educación pública en muchas zonas se está quedando como asistencial. A mí me parece que ese es uno de los problemas. Ligado con pero no tanto, con entidad propia, está el tema del modelo competencial. ¿Qué necesita aprender una persona? En donde yo creo que se avanza, porque para mí es un avance, hacia la idea competencial de lo que son las habilidades que uno necesita para ser ciudadano del siglo XXI, los objetivos de desarrollo sostenible, la Agenda 2030, la idea de competencias que no son solo estrictamente disciplinares, por un lado, y el discurso de todo eso lo único que hace es impedir aprender lo realmente relevante, lo que la humanidad ha ido construyendo. Los estáis haciendo unos incultos. Creo que ese es el otro gran debate de para qué la educación.
Nik horretan, azken aldi honetan ez dakitzi procede, hitz egiten ari garenaz, baina daude bi forma ikusteko, ez? Bat da, daudela super erratuta eta, klaro, involuzio badago, ze objektiboki involuzio badago, delitu asko daude, jarrera batzuk oso bortitzak dira, hori objektiboa da, ez? Eta, bueno, egin dire inkestak azken aldi honetan, esate dutenak, 15-29 urteko gazteria, negazionismo itzela daukala, violentziaren aurrean, eta, badago ez datu objektiboak. Baina horren irakurketarekin nik ez dakit oso ondo zer nola kudeatu, ez? Baina zoaz, kaletik eta ez dakit, udan, adibidez, eramaten duzu, orain goazen moduan, ez dakit, goazela normal, eta igarotzen duzu, 16 urteko mutil talde baten erditik, eta niri behintzat, no me sorprende que me suelten cualquier burrada. Bale, bai, ulertzen dut, baina ez duzu, dinot, lehen, nerabeak ginenean, gehiago oso, Nola bi egun? Baina, dinot, institutuan, ni bai nabitu dala aldaketa bat. Edo igual ni konfiantza gehiago dakat giratzeko aurpegia da zentzen dirazu, baina igual bai, baina bai, nabari dala umeen artean, bai ardura hori ez, ni feminista naiz. Eta oso positiboa da, eta oran jarraitu behar. Nik hola ikusten dut. Ojala, ni erratuta egotea. Aukera bada esatea, daudela erratuta, direla kafre batzuk eta involuzio bat egon dela, feminismoan historian beti, olatu bat egon denean, beti egon dela kontra olatu bat, hori da gauza bat, baina beste interpretazio bat, eta nik uste hezkuntzan gauden ontzat eraikitzaileagoa dena, da pentsatzea nerabek egiten duten honen atzean zeo zer dagoela, eta entzun behar dugula zergaitik egiten ari diren hau, eta zer ematen ari diegun guk beraiei hori horrela egiteko, ¿es? Porque uno no puede entender esto si, por ejemplo, no entiende las olas del feminismo. Y no es casualidad que una ola aparezca cuando empieza un proceso histórico y otra, o sea, que tiene una parte disciplinar, lógicamente, pero sobre todo están impregnadas de la lógica de valores, de opciones personales, emocionales, de análisis, de repercusión en tu vida privada y pública. Entonces, esa responsabilidad de tu vida. Es decir, yo, cuando entiendo el mundo mejor en esta dimensión, dirijo mejor mi vida. No solo entiendo el mundo, sino que dirijo mejor mi vida. Y eso lo tenían todos los transversales. Entonces, la idea de cómo introducirlos en materias que se asociaban exclusivamente a la disciplina valía un poco en lógica para todos. Pero yo creo que además de eso, en algunos casos, no en todos, en algunos casos esta idea que comentaba de la intersección, a mí me ha resultado muy valiosa. Trabajando con una tesis que hace poquito que la presentó la doctora en este momento, sobre cómo hizo una formación durante un año entero en la asignatura de Geografía e Historia, en tercero de la ESO, en un instituto, trabajando el tema de género. Ella intentó llegar, con una de las características de la cuarta ola feminista, a la interseccionalidad. Y este es un concepto de una complejidad que es muy difícil que los estudiantes acepten. Es decir, que una vez que tú, vale, es que somos es que tenemos a las chicas, ya dices, pues que no tienes a las chicas, o sea, que tienes a las chicas, pero tienes a los inmigrantes, pero además tienes a los que tienen una discapacidad, pero además tienes a los que económicamente no pueden compartir el ocio contigo, y además, entonces, la idea de la desigualdad, de la justicia social, como núcleo común vertebrador de todas las desigualdades de poder, que la de género es solo una de ellas. Una importantísima, sí, pero cuando has entendido esa, si no eres capaz de darte cuenta de que eso es generalizable a otras desigualdades, en el fondo no has entendido la desigualdad de poder de hombres-mujeres. O sea que creo que deberíamos enfocarlo así, y sin embargo seguimos compartimentados. La discapacidad, los pobres, las mujeres, las razas. No. Mal vamos.
nik ikuste ditudan moduan gauzak, justizia da heldu behar garen leku batera, orduan ez badira heltzen da, ez dakit, zeo zer, ez dakit nola esan, aztertu behar dugula zer gertatzen ari zaien. Eta hortik saiatu gure prozesua, hezkuntza prozesua egitea, ez? Ze ikusi duguna, askotan depende ze ekintzak egin ditugun, efektua izan da super sentitzen dira mutil asko oso errudun, orduan hortik sortzen zaie erantzun oso bortitza, orduan, berrikustea ze ekintzak egite ditugun, beraiek sentitzeko prozesu horren partaide, ez errudunak, ez? Osea, ez dakita saldu dudan ondo. Nik ikusten dut oso garrantzitsua mutilak bebai hemen, talde feministetan parte hartzea, osea, munduan elkar bizitzen gara eta ikasi behar dugu bai mutilak eta neskak elkar bizitzen eta ideia partekatzen eta feminista izatea ez da bakarrik emakumea izatea, osea, mutilak bai feminista izan dira eta izan behar dira. Orduan, ez dakit zergatik ez dinan apuntatzen, segurazki berai beldurra pizkatze bat egongo zala hor. Besteen iritziak, en plan, el mariquita, es que seguro honetako gauzak egongo ziren. Gainera, igual, neska talde bat, oza, zain neska talde bat, baina bakarrik neska gauden, orduan, klaro, lehenengo mutia izatea sartzen dana neske talde batean, igual hor bebai oztopo bat agertzen zen. Eta gainera, gure batzarrak izaten ziren rekre orduan, pati orduan. Orduan, klaro, mutila asko juten dira futbola jolastera edo, neskak asko bebai haien artean hitz egitera da haien momentua klases kanpo egoteko, lasai, eta orduan asko ez zuten nahi ona etorri tarte hori galtzera. Yo me he tenido que hacer esa pregunta para montar el máster, ¿no? El decir, pero a ver, si hubiera algo que dijera esto, si no han entendido esto, hemos fracasado. Yo te diría que no se puede, no se debe, más que no se puede, trabajar en educación sin preguntarse y tener respuesta, que puede ir cambiando, es excelente que cambie, pero tener respuesta sobre la función social de la escuela. ¿Para qué está la escuela? Uno no puede meterse a estudiar tonterías, entiéndaseme, cosas súper específicas, no, metodología colaborativa, no, trabajo por proyecto, y fíjate que te estoy diciendo cosas buenas. Sí, lo que no sabe es por qué y al servicio de qué. ¿Por qué quiere la escuela? Cuando la gente está en posiciones de desescolarización, cuando la gente en este momento está pensando que ya se aprende a través de distancia, que todo se puede hacer online, que es cierto, o tienes muy claro, no, es que hay algo que la escuela hace que solo la escuela puede hacer. Como no puedas contestar a eso, todo lo demás pues acaban siendo respuestas parciales, parcheadas. Entonces eso hay que contestárselo. Entonces si la función de la escuela, como hace unos años pensábamos, y personalmente yo sigo pensando, que es una institución que puede compensar desigualdades y que como es un derecho, el que no tiene acceso en igualdad de oportunidades, le estamos hurtando un derecho. Pues claro, enfoco ya cualquier respuesta de una manera distinta. Así no me lo contesto así. Lo que digo es un sitio donde tengo que instruir. Y luego creo que hemos perdido, no sé si alguna vez lo tuvimos, pero a mis estudiantes les cuesta mucho entender que la escuela es el único lugar donde vamos a entender por qué el mundo funciona como funciona. No a saber solucionar los problemas del mundo, sino a saber por qué se solucionan. No cómo, sino por qué. Por tanto, a entender, función epistémica. No cocinamos para comer, cocinamos para entender el calor, lo que es bueno nutricionalmente. Función epistémica, entender el mundo. Porque con esto de las competencias nos ha dado como un ataque otra vez de activismo, que tú te acordarás lo que fue el activismo pedagógico. Entender que, claro, como las competencias son actuaciones, que la gente tiene que hacer cosas. No, mira, la gente tiene que hacer cosas y reflexionar sobre lo que ha hecho y darse cuenta de que lo que ha pasado cuando ha hecho, ¿qué me dice de entender el mundo? Entonces, esta función epistémica se está desdibujando, porque como te puede aprender en cualquier sitio, se puede hacer en cualquier lado, lo importante es que hagan cosas prácticas.
Y a mí esto me tiene muy preocupada. Así que para los del futuro yo les diría que estos dos elementos, la función social de la escuela y la función epistémica de la escuela, las deberían tener muy claritas. Nik badut izena, Bilbon jaiotakoa naz duela 47 urte, Alde Zaharrean bizitakoa haurtzaro osoan, eta gero nire amaren dibortzioarekin eta Santutxura jo genuen, eta bertan ikasitakoa ere. Luis Briñas eskolan ikasi nuen, garai hortan Eusko Jaurlaritzak zeukan proiektu piloto batean Euskal Eskola Publikoa ari zenean testeatzen, ume bila ibili ziren eta 3-4 eskoletan Bilbonko auzo ezberdinetan talde batzuk sortu zituzten. Eta bertan ibilitakoa naiz. Alde Zaharrean bizi nintzen, baina Santutxura egiten nuen egunero eskolara. Nerea Martinez Abalza naiz, 44 urte ditut eta izate Santutxukoa naiz. Gabriela Arestira llegatu baino lehen, Briñas ikastetxe publikoan ikasi nuen. Garai zaila izan zen euskararen munduarekiko eta nire amak esfortzu handia egin zuen nire aiztak eta biok euskaraz ikas genezan. Orduan niretzako privilegioa izan da beti euskal kulturaren puntu eta gertutasun hori. Nahiko ume berezia nintzen, hau da, porque nire gurasoen banaketa oso goiz etorri zitzaidan, eta garai horretan, esen bat ere ohikoa. Nik gogoratzen dut eskolako patioan, niri gaizki esakai birtzen zirela hija de divorciaos, beste inor ez egoelako egoera horretan, baina niretzako nire gurasoen banaketa izan zen sari bat, nik hori gertatzea nahi nuen. Orduan askatasun ikaragarria sentitu nuen orduztik, nire amak beti kontatzen zidan ze zaila izan zen berarentzat pausu hori eman ahal izatea, ez nahi izatea, ze garai horretan emakume batek behar bada nahi zuen, baina ahal ez zen hain erraza. Orduan horrek nire haurtzaroa markatu zuen erabat, eta nik emakumeekiko eta gizonekiko neukan eredua eta iritzia eta baita ere. Nire amaren apostua baino, nire amaren aukera bakarra zen, eta nire aiztata nire aukera bakarra egia esan da. Nire amak euskaraz ikasi ahal izateko gu Alde Zaharrean bizi ginen, eta erroldatu behar izan gintuen amamaren etxean Santutxun, guk euskaraz ikasteko. Orduan, argi eduki ditugu betidanik nire aiztak eta biok zeintzuk izan diren gure referenteak eta zeintzuk izan diren gure nortasunaren alderdirik garrantzitsuenak. Egia esan, Gabriela Arestin erreferente asko uki genituen eta oso erreferente dibertsoak. Teresa La Espada nací en Bilbao en el año 65, así que tengo ya 59 años, cosa que, en fin, son unos cuantos. Pero también es verdad que eso ha hecho que yo nazca, yo siempre digo que nací en el franquismo y voy viendo toda la transición democrática de este país hacia donde estamos caminando hacia el siglo XXI, ¿no? Nazco casi pasado el siglo XX y estoy viviendo el siglo XXI. Nazco en Bilbao, soy bilbaína por los 4 costados. Gizarte mailan ez zegoen bat ere onartua andra batek bere senarra utzi nahi izatea, eta askotan azalpen gehiegi eman behar ziren, gauza gehiegi aguantatu behar ziren, eta nik txikitatik nekien hori ez zela modua. Hori ez zela erlazio sano bat, hori ez zela gauzak egiteko modua, eta bertatik alde egin behar genuela. Hay una parte de mi historia que no he contado y la cuento ahora. No, ningún problema. Mi madre se separa en el año 69. Mi madre se separa con 4 criaturas, teniendo la pequeña 9 meses y el mayor 8 años. Y mi madre se separa evidentemente porque es una situación muy dura para ella, convivir en una convivencia absolutamente imposible. Y mi madre descubre el feminismo. Yo mamo el feminismo desde niña porque mi madre es consciente cuando se separa de que ella había sido prisionera de todos los mandatos sociales, te tienes que casar, te casas con un señor, tienes que aguantar al señor, y ella tuvo que luchar durante 10 años, los 10
años de matrimonio que duró aquello, con el mandato social de que tenía que ser buena esposa. Hombre, horrek nire bizitza erabaki zuen, nik esango nuke. Nire erantzunkizunak beste umeenak baino askoz ere handiagoak ziren, nire ardurak seguruenik adinagatik tokatzen ez zitzaizkidanak, baina horrek ere gauza asko irakatsi zizkidan. Zenolako emakumea izan nahi nuen, zeintzuk ziren nire erronkak, ze gauzak izango ziren importanteak niretzat, independentzia, nire dirua, horren beste gauza. Nik institutuan mundu bat deskubritu nuen, eta batez be orain naizen nerea deskubritu nuen. Baditut institutoko altxor izugarriak eta beste gauza batzuen artean nire lagun kuadrilla. Y mi madre descubre el feminismo. Entonces yo crecí con ella y crecí viendo y oyendo a mi madre continuamente reivindicar a las mujeres lo que significaba. Con lo cual yo acompañé a mi madre, yo fui escuchando, con lo cual a mí me resultó muy fácil absorber el feminismo. Es verdad que lo tuve acompañándome. Yo siempre digo que fue una compañera mía de viaje fantástica porque me fue acompañando y cuando llegué a la universidad y empecé a oír a profesoras, y era ya los años 80, 82, se me colocaron todas las piezas de lo que mi madre me había ido explicando por el camino, ¿no? Esa reivindicación de que las mujeres tenemos los mismos derechos que los hombres, esa reivindicación de que las mujeres trabajásemos igual. Mi madre, cuando fuimos, a medida que fui creciendo, tenía 15, 16, 17 años, había un mensaje continuo y permanente. Tú estudia y sé independiente. Estudia y sé independiente. Ese fue el mensaje de mi madre permanentemente. No te quedes dependiendo de ningún hombre en tu vida. Y eso fue lo que yo creo que he ido mamando, ¿no? Entonces, Niretzat institutoa izan zen askatasuna. Mundua bestera batera ulertzeko modua, nire prioritateak ere eraldatu ziren, gauza berri pilo bat ikasi nituen, eta nire burua ere beste prisma batetik ikusi nuen. Horreik pentsatu neuen ingelesa ikasi nahi nuela, institutua bukatutakoan urte sabatiko bat hartuko nuela eta unibertsitatera joan aurretik mundura ireki, ez da. Niretzako Gabriel Aristi izan zen deskubritzeko epe garai bat eta oso gogorapen politak ditut, gauza txarrak ere pasa genituen eta denbora zailak, politikoki egoera ezen oso egokia. Orduan presentzia handia zeukaten taldeek politikarekin zerikusi handia zeukaten, ezta? Eta hori ere zegoen nire interesen artean, baina esen premiazkoena niretzat. Feminismoak niretzat askoz ere espazio gehiago hartzen zuen. Ni nire amazo naiz, bilbotarra, Gabriel Arestiko ikasle ohia, eta noski mandrakako kidea izandakoa ere. Gu baino pare bat urte gehiago zeukaten neska batzuek, zeukaten Marisoro izeneko talde txikitsu bat, gure hamarkadan neska batzuk elkartu ginen interes berdinekin eta lortu genuen horri bultzada interesgarri bat ematea, ez da? Orduan niretzako 4 urte horiek egon ziren Marisorora erabat lotuta. Partaideak bakarrik ziren batxilergokoak, baina urte hartan geunden interesa geneukan pare bat neska edo, eta orduan gazteagoak ginenak, eta sartu ginen 3. DBH-en, nahiz eta 3. DBH-en geunden. Eta, bertan ezagutu genituen neska mordoa, hasieran hor geunden nahiko isilik eta oir berrika jartzen den moduan, baina apurka bai hasi ginela martxa hartzen, eta, ekintza gehiago egiten eta ikasten apurtzu bat zeintzu ziren dinamikak. Ikasle aldetik oso ikasle gutxi ginen orokorrean geletan, ezta? Eta neska gutxi ere. Orduan proposatu geniela taldeko lagunei, mutilei ere proposatu genien norbaitek mandrakara etorri nahi bazuen, batek bazeukalako interesa eta galdetu zigulako pribatuan, eta guk esan genuen, guazen klase galdetzera berre, nahiz eta taldea etzen mistoa hasiera baten, pentsatu genuen, zergatik ez ireki, eta oso esperientza polita izan zen, nahiko partaidetza handia egon zen, 4-5 mutil sartu ziren taldean, eta dinamikak pixkat eraberritu genituen, moldatu ginen, eta nik uste dut izan zela nahiko interesgarria bai neska eta bai mutien artean lan egitea elkarrekin eta ikastea bata bestearen gandik.
iritzia konpartitu ahal duguna, eta igual egin ahal dugu besteen igual pentsamendua gaude aldatzen igual pizka bat, baina hori da gure helburua. Guk garen bezala, hemen egoten gara, eta sartzen bagara hemen, guk 100% garela, ez du izitzen ezer, gure iritzia ematen dugu, eta Ere bai honena da, egin aldugula benetako lagunak dira ere bai 100% realak, eta gure artean ulertu aldugu eta ondo gara. Nik uste dut Mandrakan igual gehien ikasi duguna o dudananik pertsonalki bai dela ahalduntzea, ze azkeran oso gazteak gara, ikasten gaude, saiatzen gara soinua egiten, jendeak gu entzutea, eta batzutan saia da, orduan bilatzea mekanismo ezberdinak gure ideiak helarazteko, horrek ere bai nolabaiteko ahalduntzea sortzen du, eta nik uste dut hori dela ikasketa nagusia. Gogoa dut hau esateko, ze nigan evoluzio ikaragarria egon da, eta eskerrak eman nahi dizkiot mundutik dauden horrenbeste gizon honei. Horrekin nire buruarekin bakean nago, eta asko ikasi dut horren inguruan, eta ere badaukat asko eskertzekoa nire bizitzatik pasatu diren hainbat gizonei, bai osabaizekoak, lehengusuak, nire bikotea noski, nire lagunen semeak, oso ibilbide polita izan da, eta niri kostatu izan zaidana, oso gizon kaltegarri batetik nentorren, eta oso erlazio sanua, polita eta interesgarria daukat gaur egun gizonezkoekin. A mí me parece que si no cambiamos algunas estructuras patriarcales no vamos nunca a luchar contra la violencia machista. Lo que más daño me hace a mí es cada vez que se asesina a una mujer o cada vez que tenemos una mujer en nuestros recursos. Fíjate que tenemos casi 3.000 victimizaciones al año de mujeres víctimas de violencia machista que aparecen en Vizcaya, solamente en Vizcaya. 2.700 ha sido la última cifra. Estamos hablando de una cifra altísima de mujeres que denuncian. Además, hablamos de mujeres que se van a la policía y que denuncian. Es decir, que detrás tiene que haber muchas otras que no se atreven ni tan siquiera a hacer eso. Pero si queremos cambiar eso, y eso es lo que yo primero quiero cambiar, tenemos que cambiar todos los mensajes patriarcales que lanzamos. Y ahí necesitamos la alianza de los hombres. Pero la alianza no es ir contra los hombres, no es que los hombres se sientan agredidos, es que está empezando a haber como una especie de no, es que estamos hartos del feminismo. No, si el feminismo es igualdad, el feminismo es la reivindicación de que mujeres y hombres tenemos los mismos derechos y que las mujeres y hombres tenemos que tener los mismos mecanismos de todo. Luego, por tanto, no somos propiedad de los hombres. No se nos puede ir ahora, por ejemplo, en fiestas y babosamente intentar ligar con nosotros, no se puede intentar que seamos objeto de conquista, no se puede hacer que los hombres valgan más que las mujeres, no puede ser que haya acontecimientos deportivos que a los hombres se les paga un precio y a las mujeres otro por jugar el mismo partido prácticamente. Pero tenemos que luchar contra eso y para eso yo digo que necesito a los hombres a mi lado. Necesito que los hombres entiendan, yo ya sé que es difícil abandonar privilegios, porque los hombres están en posición de privilegios. Yo ya sé que es difícil, pero necesito que los hombres entiendan que en esto ganamos todos. Porque los hombres van a ganar otra parte que también desconocen, que es todo lo que tiene que ver con una participación igualitaria, para todo, para lo bueno y para lo malo, y tener a las mujeres como aliadas y no como conquista de las que yo tengo que proteger, ¿no? Y ese sería lo que yo me gustaría cambiar, que los hombres empiecen a darse cuenta que somos aliados en esta causa, aliadas, y que tenemos que trabajar juntos porque esto nos hace mucho daño. De la misma manera que ya nadie cuestiona que la esclavitud es algo que tiene que estar absolutamente derogado. Nadie cuestiona eso. Pues quiero que lleguemos a eso, que nadie cuestione que la igualdad es un elemento central y que hombres y mujeres trabajan en igualdad de condiciones.
uste egon nintzela 2 urte, nik uste 3. urtea ere bete nuen, baina, 3. urte izan zen oso urte potenteak, gaineroa, joan ginen kontzertu guztietara, Zutagar deskubritu nuen, ara eta ona ibili nintzen, euskal mundura, euskal kultura, kontzertuak, autobusak antolatu genituen, Oiartzunera joateko, eta hor ja ibili nintzen, gainera asko zentratu nintzen ikasketetan, eta 3. mailara arte nik gogoratzen dudala egon nintzen. Koun ez, porque koun zentratu nintzen ikasi, eta ikasi, porque ez neukan beste aukerarik. Beitu, batxartu egiten ginen gure garaian bazeuden hainbat talde institutuan, bai? Ikasle abertzaleak, Marisoro, Antxerki taldea, bueno, oso talde kultural interesgarriak. Eta orduan gu ibiltzen ginen gure ikuspuntutik zelan hurbildu ikaslegoarengana. Gogoratzen dut behin antolatu genuena olako kurtso bukaera bat zen, eta ez dakit ni zergaitik, edo zelan hor garai horretan itxaso Lurdan iraizta egoten ziren, eta eman genituen madalenak. Olako ospatzeko zerbait. Ikustera emateko, hemen gaude, talde feminista gara, pixka bat esango dizut, ez ginen ezberdinak, baina ez ginen, bueno, oso pertsona involukratuak ginen. Bakoitzak bere erara, baina gu nahi genuen aldarrikatu hor gaude, institutuan gaude, jakin dezazuen hemen dagoela neska talde bat, eta guk uste dugula gaur egun beharrezkoa dela, gure eskubideak aldarrikatzea eta ikasketen munduan eta pixka bat gauzak aldatzea. Ze orain hain ezagunak diren mikromatxismoak, guk somatzen genituen bebai, ezta? Adibidez, nik gerora ikasi nuela ikusentzunezko komunikazioa, eta neukan oso irakasle oso ona, Inigo Marzabal, eta berarekin batzartu nintzen eta esan nion, behitzu, zure ikasgaia izan da izugarria. Pilo bat ikasi dut, baino zerbait faltan hartu dut. Eta berak esan zidan, baino zer hartu duzu faltan. Esan nion, Inigo, nik faltan somatu nuen, emakume erreferenteak zinearen munduan. Ziur naiz, eta ez da kritika bat baizik eta ziur naiz hor nonbaiten igual egon direla, ez? Eta egon dira zuzendariak, gidoilariak, eta oso gutxi ikusi dut zinearen historian.
berak oso onera hartu zuen. Eta badaukat gaur egun liburu bat berak oparitu zidana. Mujeres directoras a lo largo de la historia del cine. Eta esan zidan, nerea, egon badaude, baina historiak ez ditu azaleratu. Hori, euren presentzia ez da nabarmena esan, baina jakin dezazun eta berak egin zidan opari hori karrera bukatu nuenean, eta daukate etxean liburua oso ondo gordeta, eta niretzako oso esanguratsua izan zen. Andrakaren dokumentala amaitzeko puntuan gaudela, enteratzen gara Bilboko udalak Gabriel Arestiko esperientzian oinarrituta hiriko instituto guztietara ekimen hau zabaltzeko proposamena egin zuela. Ikusi dezagun zergatik eta nola burutu duten. Ainiz Aurrestinaz, 35 urte ditut eta Bilboko udaleko berdintasun saileko indarkeria matxistako teknikaria naz. 2019ko urtarrilean Bizkaiko aldizkari ofizialean urten zen Bilboko berdintasun aldeko ordenantza. Hortik aurrera, Bilboko udala jarri zen bere eskumenak eta ekimenak martxan jartzen eta hortariko bat izan ziren ikastetxetako tailerrak. Tailer hauetan lantzen dira gai ezberdinak. Sexu genero sistema, maitasun erromantikoko mitoa, eta bai prebenitzen da relazioak bai pareja, bai sare sozialetan eta ematen diren indarkeria ezberdinak. Hasiera batean, udaletxea egon zen hor bultzatzen talde hauek sortzea, eta gitxinaka joan ziren autonomagoak egiten eta beraien ekintzak prestatzen. Hau Bilboko udaletik eta berdintasun sailetik oso ondo ikusi izan eta gitxinaka beraien lekua eta beraien espazioa bultzatzea ikusi izan oso garrantzitsu. Sartu! Tailer hauetan gai asko lantzen dira, berdintasunaren alde eta bai indarkeria matxistaren aurka.
Gainera, bultzatzen dena da bakotsak bere identitatea izatea, errespetua eta relazio toksikoak ez egotea. Gure talde feminista duela 3 urte sortu egin zen, Bilboko udala egindako proposamenari esker. Hasi zen kurtso hasieran, ikasle da buruak eman zigun ideia eta oso ondo iruditu zitzaigun eta onartu egin genuen. Unamunoko talde feminista duela 8 edo 9 urte sortu zen. Egun horretan, etorri zen Carmen eta esan zigun zaniko talde feminista bat egongo zela eta nahi genuen apuntatu al genuela. Nik esan nion, baietz eta joan nintzen. Eta hortik aurrera joten naiz aldudanean eta gehienetan. Ni entratu nintzen zegoela talde feminista bat, orduan galdetu nuen eta 2. mailan uste dut hasi nintzela taldean ja. Noiz ez dakigu zehatz mehatz, baina gu sartu ginenean DBH batera, zegoen. Duela 4 urte, gutxienez, badakigu zegoela. Gure kasua 2. batxilergoan geudenean sortu zen talde feminista, eta testu ingurua oso garrantzitsua izan zen, ze momentu horretan Gallardo ministroa geneukan ministeritzan, eta Bert eta Alonzeren legearekin batera urte potentea izan zen. Hasieran izan genuen tailerrak eta ikastetxeak barne joan dira gehitzen, urtien gero eta tailer gehiago egiten dira, bai ikasleekin, irakasleekin eta gurasoekin bai lantzen dugu gai hau danak. Oso adierazgarria da futbol zelaiak zenbateko tamaina hartzen duen patioan, eta bankuek eta zenbat leku hartzen duten. Ikasleek eurek esaten dute, pixka bat, bazterrean daudela ikasle mota bat, bazterrean gelditzen dela, eta beste ikasle mota bat, jaunda jabe direla patioaren erdian. Urtien ikastetxe gero eta gehiago bai parte hartzen dute, hasten gara DBH batetik, eta egiten dugu DBH, batxilergoa, FP eta Bilboko gaztegune ezberdinak ere parte hartzen dute. Esaten idatea zergatik jazten naizen arropa handiarekin batzuetan eta horrela. Eta niri ez dit molestatzen baina ez zait komentario ona iruditzen. Baina uste dut, azkeneko urteetan pentsatzen dugula, erosoago gaudela, pentsatzen dugula, ez berdintasuna eta saldu ere egite igute gizarte berdin baten bizi garela, eskubida ditugula hor idatzita daudelako, baina eskubideak idatzita goteagatik hori ez da praktikera eramaten da uste dut, bai ez dakit gure amek adibidez beste, ez dakit argiago zutela igual, zeren alde borrokatu egin bar zuten eta guri pixka bat saldu egin digutela deke berdintasuna lortua dago eta pixka bat historika batzu zarete edo esageratzen zaudete. Konparatzen badugu generazioz generazio berdintasunaren kontua, nik amamarengan pentsatzen badut edo gure ikasleengan pentsatuta, garbi dago aurrera pausuak egin ditugula. Gauza asko lortu diela, baina ezin garela lasaitu. Ez. Zeren jarraitu behar dugu, jarraitu behar dugu borrokarekin. Guk uste dugu maitasun erromantikoak txikitatik inkunkatzen digutela, adibidez txikitan ikusten ditugun telebista saioak, Disney Channelekoak beti dira gizonak emakumeak salbatzen dio, beti emakumea isildu behar da, eta horrelako detaileak beti nik uste dut markatzen digutela txikitatik, eta asko. 2019an, martxoaren 8 inguruan, emakumeen eguna dela eta Bilborroken batu ginen eta dokumental bat erakutsi genuen talde feministak egiten duten lana dela eta. Talde hauek lan itzela egiten dituzte beraien ikastetxeetan berdintasunaren alde eta indarkeria matxista ekiditzeko ekimen eta aktibitate piloa eramaten dute aurrera eta Bilboko udalak hori nahi zuen erakutsi 2019an Bilborroken egindako ekintzan. Erakusten zaigula pixkat maitasuna dela eta maitasuna eta ezkontza, familia diela, emakumeen bizitzaren zentroa eta gizonen bizitzak beste gauza asko dituela, beste zentro asko dituela eta oraindik uste dut horrek eragin handia daukala guregan. Berdina, balorazio positiboa nik uste institutuko ikasle emakumeengan ikusten delako boteretze prozesu horrek eragina baduela eta tresna ezberdinak dituztela emakumeek matxismoari edo berdintasunezari
aurre egiteko eta erabiltzen dituztela, ez beti, baina ikusten da hor behintzate eragin hori, eta bestalde batetik valorazio negatiboa gure ikasle mutiengan ere oraindik, ikasle komunitate osoko gizonezkoengan errotuta dagoelako ere matxismoa. Lan hau oso garrantzitsua dela uste dugu Bilboko udaletik, talde feminista hauek modu eraldatze eta eragile aktiboa dutelako, eta uste dugu talde feminista hauek sustatzea eta bultzatzea dela gure etorkizuna. Baina bai ikusten duela supergarrantzitsua itera talde feminista bat eskola guztietan. Irekia. Ikaslentzako, mutilentzako, neskentzako, denentzat ikustu delako superbaliagarria beharrak ikusteko eta usnartzeko, ez? Autonomia, ez dakit. Gauza oso positibo bat ikusten diot Mandraka taldeari, dela, naiz eta irakasleen laguntza izan, ikasleek direla taldea sustatu, zabaldu eta aurrera eramaten dutena. Osa da, ikasleen lana ikasleentzako ikasleengandik. Osea, zerbait oso positibo ikusten du, da zerbait guretzako. Ez norbait gu behartu gaituena edo guri esan diguna hau egin behar duzue. Mandraka nitzako izan zen oso lagungarrie, hasteko sakondu nauzelako gehiago nire harremanak lagunekin, ze azkenean partekatzen duzu esperientzia bat eta zaude borrokan batera, eta hori badekot gogoan, eta gaur egun, nik Mandrakan jarri nituen nire lehenengo hasiak feminismoa dela eta gaur egun jarraitzen dut feminismoa lantzen, igual ez talde feminista batean, baina nire proiektu propioak eginez, antzeslan propioak edo laburmetrai propioak eginez, islatzen da feminismoaren figura edo erabiltzen dira emakume referenteak. Orduan bai jarraitzen dugu feminismoaren borroka. Guk Mandraka genuela eta hemen egon zen indarra eta potentzia, eta orduan hori oso polita da oroitzea, eta batzuk ez dutela aukera hori izan eta guk aukera hori izan dugula. Jarraitza espero dut eta... Eta beti dara placer bat honi buruz hitz egitea, badeko zule zerbait konpartitzeko eta polita dala begiratzea atzera eta ikusi izan zarela honen parte. Gabriel Arestik badeko la memoria bat eta izan garela memoria horren parte. Non da, zein da, nik zer nortzu, traka matraka
erdian daramagu. Ahotsak argi, deiak garbi, gure ekimenak bidean, osenki jalkiz. Letra gure tresna, zuk zure jarrera, egunerokotasunean zen batzuk zer. Berba ugari, akzio eskaz, kezkaz beteta, egon gela berotan zura aldare derra. Tabernaz taberna, dilemaz dilema, noiz bait kalera. Non da zein da nik zer